Alde batetik, alokabideren etxeetan bizi diren pertsonak daude. Zehazki, Arriagako ateko blokean bizi diren 5 familiez ari gara. Alokabidek galarazi egiten die maizterrei 5 urte igaro ondoren etxebizitza horietan jarraitzea. Gizartearen beharren zerbitzura dagoen baliabide publiko bat pribatizatu, nahi ez izatea argudiatuz. Justifikazio horrekin, orain 5 familia botani ditu bitartekotzarik gabe eta inolako bizitoki alternatibarik gabe. Argi eta garbi erakutsiz, estatu burgesak modu bereizi eta batera ezinean ulertzen dituela gizartearen eta proletargoaren beharrak. Bestalde, alde zaharreko Barrenkale kaleko ostatu pribatu batean logelak alokatzen dituztenak daude. Ostatu honen jabeak hilero berritzen diren kontratuak dituzten logelak alokatzen ditu. Orain, jabeak Eusko Jaurlaritzak eskatua gustu egin behar du establezimendua. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren arabera, instalazioak ez dute legezko ostatu negozioa izateko araudia betetzen. Basakeria honen zentzugabekeria kezkagarria da. Amazi maizterrek etxea utzi behar dute. Zor handiak pilatzeko eta hornidurarik gabeko bizitzeko mehatzupean. Ostatuak negozio bat izateko baldintzak betetzen ez dituelako. Etxe bizitzak egoera honean daude. Bizitzeko leku aproposa dira, baina hor bizi diren pertsonek kalera joan behar dute. Ezin zaielako araudiaren arabera kobratu hor bizitzeagatik. Egoera kezkagarri honen aurrean, honako exigitzen dugu. Alde batetik, alokabideren zuzkidura bizitokien etxegabetzeak berehala etetea, baina batez ere, ostatuaren jabeari zuzentzen gatzaizkio. Dozenaka familia ostatu kontratu oso prekariopean eduki ditu. Hori baitzen, hain zuzen ere, bere helburua. Maizterrek alik eta berme gutxien izatea, are gehiago aberasteko. Zure negozioak ostatu bat izateko baldintzak betetzen ez baditu, alokatu itzazu etxe bizitzak alokairu kontratu erregularren pean. Konponbidea erraza da. Bide hori aukeratu beharrean, jabeak establezimendua iztea erabakitzen badu, sindikatuak publikoki adieraziko du bera dela jendea kalean ustearen arduraduna. Lehenik eta behin, ezkutu sozialaren benetako funtzioa etxe bizitzaren arloan langile klasearen bizi baldintzen aurkako eraso burgesa eskutatzea dela. Beraz, haien benetako helburua ez da etxegabetzeak desagertaratzea. Baizik eta horiek gizartean eragingo lezaketen haserrea saihestea. Bigarrenik, klase independentzian oinarritutako posizio batetik mobilizatzea, pobretze testuinguru batean proletarioen interesak bermatzeko modu bakarra dela ikusten dugu. Alderdi sozialdemokratak ezkutu sozialaren neurrien konplize dira, eta burgesiaren ofentziban are gehiago sakontzen duten hainbat erreforma onartu dituzte. Gure bizi baldintzen aurkako ofentziba burgesaren aurrean, alternatiba bakarra antolakuntza komunista artikulatzea eta hedatzea da. Nada es imposible. Todo se realiza.